Kaixo, lan honetan aurkeztuko dut infografia baten sorreraren azalpena. Non testu eta irudiak adimen artifizialeko tresnaren batekin sortzen dituzun. Vale. Orduan, kasu honetan, zer egin dut, lehenik eta behin, joan naiz ChatGPT-ra. Eta hemen zer egin dut, azaldu dio zein da nire kasuistika. Orduan, lehenko eta behin ni aurkeztu naiz, Euskadiko Lanbide Heziketan irakaslea naiz, eta goi mailako PPFM zikloa ematen dut. Bertan niri dagokit jasangarritasun modulua ematea. Lehen mailan eta ikasleak gai honekiko ez dute inolako ezagutzarik. Vale, orduan, esan dut testu ingurua jarri dut, zer nazen ni, eta zelako ikasla ditudan, esateko. Orduan, zein da lana? Ikasleekin landu nahi dut, bigarren mundu gerratik hona jasangarritasunarekin erlazionatuta egon diren adostasun eta edo hitzarmen nagusiak. Hortarako eseidazu zeintzuk izan diren bere data eta deskribapen laburra aipatuaz. Eta hemen oso ideia ona da, ona hemen zeintzu diran. Eta hemen, zenbakitu doztez, nik esan dut emoteko nagusia zeintzu diren, eta badaki buruan deko zer gureten lortu, da nahi dut dataz eta deskribapen labur bategaz, bestela txapa handia sartzen dau. Orduen, hemen dau, data, hitzarmena eta testu laburra. Infografia bat egin nahi dut. Orduan oso garrantzitsua da jakitea zer eskatu nahi dozun. Hau egin de, esan dut, zerbait gehiago gehituko zeuntzon? Esan dut zet, niri igual astuietana, da berak ez dute, ondo dau, baina nik zer gehiago gehituko notzon. Eta berak ipini dago hau, testo honegaz, niri ez jata asko gustau. Egi esan goikoa, iruditu jata oso ondo dauela. Testutxo bat, deskribatzen dauela, ketoko protokola, errealdi garatu, berotegi efektuaren gazen izuria murrizteko konpromiso lotesleak hartu zituzten. Nahikoa, jakiteko laburki zer esateban bakoitzak, ezta? Gertakozun bakoitzan. Eta orduen ondoren esan dut, berak aldetu oste, nahi duzu egitureal visual baten zirriborra bat egitea? Esan dut, bale. Orduen testuaz aparte irudiap egiten dauz. Ok, eta galdetzen duzte, irudi estatikoa edo interaktiboa? Ez, estatikoa nahi dut, infografia batetarako. Primeran, eta orduen, berak hemen induztez, logo txikitxo batzuek azeta, trikiti, hau hartu anean copy-paste eta nik orain Canvan egin hau, adibidez, Canvalako baten edo beste batetan, infografia prestatu, edo, gero irakurtzen duzu, nahi duzun nik infografia sortzea zuzenean? Ez dut, jasuk egiten moztezu, noa beste erraminta batetara. Orduen, berak sortu dit, hau. Eta oso txukuna, ezta? Datak, hemen logo txikitxo bat, hemen izenburua, laburki zer egiten den bakoitzean, arretaz orain aztertu behar dugu, hemen data falta da, testua ez da guztiz ondo, honek akatsak ohikoak izan ohi dira, orduen, justo perfecto egotea olakoetan ez da beti ohikoa. Hala balitz, hau erabiltzea oso zuzena da, eta lan asko kentzen da. Orduen, hau ezin izin duten, noa tresna batetara, non logoak sortuko ditudan, eta nik sortuko dut gero, beste herramienta batetan, adibidez Canva batetan. Orduen zer egin dut? Dalira joanaz, hemen dut Dali. Dalira joanazenean, Dalin zer galdetu dutzet? Joanazenean hartu dut, kopiau dut goiko bardine, tikiti, eta testuan esan dutzet, guztira 10 argazki ezbardin egin bakoitzetik. Eta gainera esan dutzet, goikoa hemen amaitzen zen, eta esan dutzet, hortarako hurrengoan landuko, bakoitzaren irudi esanguratsuena emaidazu jakinik timeline batetan sartzeko dela, non fondoa transparentea izan behar duen, eta tamaina txikiko argazkiak. Guztira 10 argazki ezbardin, bezebez. Eta sortu lehenko testu bardina, zer kopio barik gehiago. Eta induzte, lehen induzten antzerakoa, hemen dauz argazki txikitxoak, honek ez dira izango. Berak induzte hau, tiki, eta esan duzte hemen, nahi duzu nik egite irudia? Mesedez. Eta berak induztez, hone biak. Hemen dauz 10 ikono minimalista. Orain da, aztertzea, honek ondo? 1, 2, 3, 4, hemen zerbait pasetan dabil, 5, 6, 7, 8, hemen gauzatxue dauz, honek gauza fijauen behar da. Bitu, hemen erabilea aldot, hau bestea, hemengoa, dauz batzuk,
Eta zalantza orduen hau ondo begiratu beharko zen, ia baliogarria dan, bale? Hemen ondoan, da, ikusten du, da bat, bi, hiru, hemen testua falta da, hogei bi agenda, hemen da hogeita hamar agenda, ez dakit, zalantza ez da, bueno, noan beste herramienta batetara, bai? Nora, adibidez, krayonera, bai? Da krayonen zer indot? Bueno, krayonek egiten dau, euskaraz ez da ulertzen. Orduan, lehenik eta bain joanaz, Luiarreko itzultzaile neuronalera. Sartu dut testua, nire sendika PPFM-ko irakaslea, honen nahi doaz, argazkiak, copy-paste indot, eta erderatu indozte. Etorrenaz krayonera, eta krayonen, hemen da, testu hori pegauta. Da bera sortu dozte, pank, irudi bat. Hombre, badire, bat biru lau, sortzi irudi amar beharrean, eta gero, bueno, egin dauz beste erabatera, beste kontzeptu bat, berak indauen izan da, irudirik esanguratsuena, bakoitzarena. Izan berrean, hito horren logoa. Bueno, izan daiteke bai. Galdetu dotzet berriro, baina behan jarri dut, la imagen debe contener la simbología referente a los 10 hitos relevantes previamente mencionados, se sortzi bakarrik egon dira, y con fondo transparente. Bueno, saiatu nahi zen bat saiakera, batean egin dozte bakarrik logoa onukoa, bestean barriro, gero hau atara dozte, gero, ez dakit zer, gero hau, ez dozte konbentzidu krayones, da, bueno, saiakera ez da guztizuna izan. Orduen, vale, zer indot gero, vale, orduen esan du, bueno, badekot nik nahi nebana edo ez dekot, bai? Orduen, bueno, hemendik, honek ez dozte guztiz konbentzidu, bai? Testuan esan dakoan, hemen ez da guztiz ondo, eta esan dut, noa kopilotera, ia kopilotez egiten dozte. Eta kopilotera etorri nazenean, zer indot, etorri naz, eta hasierara sartu dut, euskeraz, tiki, eskatutako bardine, copy-paste, eta sortu dozte online, hasieran. Logoa bakarrik onukoak, ez da bi ulertzen. Bueno, barriro planteo barko dotzet. Eta orduen, berak esan dozte, hori dala, ez dira, zuzenak, argazki denak berberak bai dira. Hemen izkidazu, gertakizun bakoitzei dagokion logoa. Eta hemen hasi da, batena, eta la dozte hemen. Hemen dago aukeratzeko batena, adibidez. Baitu, honek dire ofiziala, igual, Nahi duzu urrengoak erena? Presa da, bai. Eta barriro bardina. Bueno. Hemendik ez dut ezeratarako, da denpora galduko dut. Orduan esan dut, sortu eidazu irudi bat non bertan agertzen diren 10 irudi simbologia logo esanguratsu bakoitzei dagokionak. Eta tala dozte hau, 1, 2, 3, 4, 5, eta 6. Zatu, 6? Hau ez da zuzena. 6 irudi bakarri daude. 10 gertakizun, bakoitzarena egidazu denak irudi berean. Eta tala dozte hau, hemen logoak moztuta. Zatu, Jesus, hau ez da oso zuzena. Eta esan dutze, primeran irudi hau, baina nahi dut fondo transparente eta logorik moztu gabe, mesedez. Da barriro moztu dozte. Bueno, insistidu behar da, mesedez, birpasatu irudiak, ze batzuk ez dira zuzenak. Hemengo irudiak egonaz begire eta honek esan da, honek zer dire. Bai, adibidez. Eta orduen gero, etorrenaz da, orain bai, egin dozte, bai, egin dozte moztu barik, eskatu dut ez dira zuzenak, eta eskerreko logoa moztu gabe, eta ondo egin dozte. Jazta. Badeko da hemen. Ontzat emon aldo da honek. Vale. Eta gainera, transparentean dago. Zer nahi dut, gero transparentean deskarga bat izatea. Hemen emoten dutzet, klik, deskargar, eta honek PNG bat deskargetan dago. Vale. Ados. Ixa. Vale. Orduan, orain zer joan dut, kanbara joanaz. Eta kanban zer indot? Bueno, kanban joan naiz, eta infografia idatzi dut, eta hemen infografietan, bai, infografia idatzi dut kanban, eta hemen hasinaz bilatzen. Zein da nire gogokoa da, bitu bigarrena. Klik, plantilla bat hartuko dut, infografiarako. ChatGPT aholkatu dozte horizontalean, baina esan dut, hobeto vertikalean, horizontalean horria laburra bada. Eta 10 sartzeko. Bitu, politera. Orduen, personalizar esta plantilla, hemen dutzet, klik, eta orain, berau erabili dezaket, hemen dauena, bai? Eta zer egin dut? Bueno, hartu, eta banan, sartu dut ChatGPT-re joanaz, barriro, eta
ChatGPT honetan hasieran esan doztena, berak esan dozte hemen zeintzu diran bakoitza, nazioana, bestea, eta bere testutxoa, tiki, honek sartu dodaz irudietan, bai? Horre sartu dodaz, hemen infografian. Hori eta hori, dolan, danak egin dodaz. Gero, izenburu moduen berak aholkatu duzte, jasangarritu zen historia, eta gero, idatzi nazioarteko hitzarmen eta ekimen nagusia. Hori, hemen gainean, bai, jarri dut. Defektuz, egonda hau, dekalogo eta empresarial, aprobetxau dut, hori dekalogo empresarial ipinten dauena, eta batean titulu nagusia, eta bestean, bestea jartzeko. Eta gero, argazkia sartu barne bazan. Bueno, argazkia jartzeko, egin duten izen da, etorri naz, subidos, subir archivos, eta hemen, nire deskargetan eukioten irudia, sartu dut, eta hemen dau, klink. Dora inseriten dut, irudia hartu dut, eta hona arrastratan dut. Arrastraterakoan, ordekot, eta orain besterik ez, hartu eta zer nahi duzu. Moztu eta hartu nahi duzun irudia, adibidez, irudi hori. Hartu irudi hori, klik, eta orain erun nahi duzun lekura, bale? Nik irudi hau justo, behien Kyotokoa da, hori, Kyotoko sartuta ja, bale? Testurako ez da besterik, klik bikoitza egin, eta hemen bebai gero, edito dut, tamainua apurtxoa aldatuz, sartzeko testu guztia. Behien, armeriako logoa sartu dutzet, horretarako zer egin dut, besterik ez, joan internetera, armeria eskola logo, edo zure ordenagailuan eduki eskero, bakoitzak berea, imagenez, klikatu, eta eskuineko botoiaz, guardar imagen como, bale? Behin hori deskargauta, egin dutien izan da, igon barrio, subir archibo, eta hemen dau. Eta bebai egon dut olako Creative Commonsena, bai? Zenin nahi dut, zabalik egotea, bakarrik egiletza onartzea, bale? Orduan hemen dago, zelan erabili aldoan adimen artifiziala, lan batetarako non testua eta irudiak automatikak lortzen dudazan, baina beti era kritiko baten, bilin bernaz begiratzen, bai? Hau da, hemen oso garrantzitsua da, benetan 2002an Johannesburgoko goi bilera egon zan eta oneri buruz egon zan hizketan, nik beti birpasatu dingo nuke. Ze ikusi dugun moduan, egia da gaur egun irudien atala, ez dago oso landua, ondino lantzen dabiz eta garapen handia moten ari da adimen artifizialean, eta akatsak egoten dira, testuetan ez horren beste, testuetan nahiko benetazkoak dire, nik txekea doaz eta testuak zuzena dira, irudietan, ondino, beste pausutxoa falta da. Dena den, espero dut honek, ikusi den bezala lana asko errazten dauenez, zueri ere, beste irakasleoi, balio izatea. Eta besterik barik, hau da nire lana.